Ekonomia oztua ala, lan merkatua ere ozten ari den seinaleak iristen ari dira. Urria ez da ohikoan hilabete txarra izaten lan merkatuarentzat, baina aurten gora egin du langabeen kopuruak, oso gutxi bada ere. Zehazki, 153.020 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan, iaz baino 152 gehiago. Aurreko hilabetearen beste ezaugarri bat izan ohi da gizarte segurantzaren afiliazioak gora egiten duela nabarmen, batez ere orduan itzultzen direlako lanera udan enplegua galdutako hezkuntza alorreko milaka langile. 2022ko urria ez da salbuespena izan. Irailean baino 15.974 kotizatzaile baino gehiago baititu sistemak. Langile berri horien artean ugaritu egin dira kontratu mugagabeak dituztenak, naiz eta oraindik aldi baterako kontratuak diren gehiengo bat. Duela urtebete 10tik batera ez ziren iristen kontratu mugagabeak, baina orain 10tik bat dira azken lan erreformak mugatu egin duelako aldi baterako kontratazioa. Edonola ere, kontratu mugagabe horietako asko aldizkako langile finkoak dira eta ez dute ziurtatuta urteko egun guztietan lan egitea. Gabon, ia urte erdi 3. graduan eman ostean, 2. graduan sailkatu eta ondorioz espetxera bidali du berriz Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako auzitegi nagusiak Aitor Esnaola Legorretarra etxeratek jakinarazi duenez. Fiskaltzaren eskariz hartu du erabakia. Unai Fano izan zen lehena iazko urrian eta Mikel San Argimiro izan da azken astearte honetan bertan. Era berean, azken hilabeteetan, Xavier Atristaini, Gorka Martinezi eta Iñaki Bilbao gaubekari emandako 3. graduak ere atzera bota dituzte. Auzitegi Nazionaleko fiskaltzaren eta epaileen joeraren erakusle dira horiek. Izan ere, aurten 7 preso eraman dituzte atzera ere kartzelara, gradu progresioa ukatuta. Gainera fiskaltzak beste 7 euskal presoren 3. graduen aurkako errekurtsoak jarriak ditu uneotan. Eusko Jaurlaritzaren ustez Auzitegi Nazionalaren erabakiak ez du zirrikiturik uzten. Bingen Zupiria Jaurlaritzaren bozeramaileak atzo adierazi zuen Jaurlaritzak irizpide teknikoak eta oinarri juridikoak erabiltzen dituela 3. gradu eskaerarako proposamenak egiteko. Gehitu zuen Jaurlaritzako Justizia sailak bide beretik segituko duela, haien ustetan, hala dagokienean, 3. graduetarako proposamenak egiten justizia errestauratibo defendatzen dutelako gizarteratzearen aurrean egiteko. Gurean gaur magazinean ordea Josu Erkoreka segurtasun sailburua izan dugu gonbidatu nagusi gisa eta horrela iritzi dio auziari entzun. Azken erabakia beti epaileak dauka, eta administrazio penitentziarioak bere erabakiak hartzen ditu, bere balorazioen arabera, eta hor kartzela guztietan, presontegi guztietan dago batzorde bat baloratu egiten duena, presoaren norabidea, eboluzioa, nola aldatzen doan, bergizarteratzeko zenolako baldintzak betetzen dituen ala ez, baina azken erabakia gero epailea berak hartzen du, ezta. Beraz, hor polemika sortu da, batzuk eta besteak iritsi kontrajarriak dauzkatelako horren inguruan, baina kasu honetan horrela dira arauak eta horrela aplikatu da, eta, ez dago besterik. Aitor Esnaolaren espetxeratzea salatzeko Legorretan manifestazio antolatu dute ostiral honetarako arratsaldeko 7etan herriko plazan. Gainera udalak adierazpena zabaldu du EH Bilduk eta EAJak onartuta. Esnaolari bezala 3. gradua kendu diote asteon Mikel San Argiminori asteartean egin zuten erabakiaren aurkako protesta Donostian. Bertan, Inazio Oiartzabal sareko kideak hartu zuen hitza eta etxeratek bezala eskubide urraketa hauen aurrean bere haserrea azaldu zuen. Oiartzabalekin ere egin dugu konexioa eguerdian gaiari heltzeko entzun. Badago oraindikan Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotuan oinarritzen den jarrera bat eta etengabe azken denboretan ematen ari diren pausoak, ematen ari den norabide hori oztopatu nahi dutela eta zalantzarik gabe nahiago gaituztela iraganari begira eta azkenean konfrontazio horretan jarraitzea denok desio degunez elkarbizitza eta etorkizun hori eraikitzen baino.
Eta abiatu da Eusko Jaurlaritzaren 2023ko aurrekontuek oposizioko alderdien artean ere babesa izango ote duten argitzeko negoziazio epea. Gobernuko alderdi nagusia EAJak mezu argia bidali dio oposizioari eta bereziki Eusko Legebiltzarreko bigarren indarrari EH Bilduri negoziatzeko prest dagoela, baina errealismoarekin eta ez du ahaztu gobernuak gehiengo osoa duela proiektua onartuko dela. Ziurtatzeko alegia, batera edo bestera, 2023ko aurrekontuak abenduaren 23an onartuko ditu Eusko Legebiltzarrak. EH Bilduk ere esplikatu du harentzat zein den negoziatzeko abiapuntua. Ez ditu Jaurlaritzaren kontuak babestuko bere horretan kontserbadoreak eta kontinuistak direlako. Jaurlaritzak eta EH Bilduk akordio bat lortu zuten iazko abenduaren 2022ko aurrekontuen inguruan. 253 milioi euroren neurriak adostu zituzten osasunak, klima larrialdia, ongizate energetikoa, politika soziala, IGB eta gazteria alorretan eta ondorioz koalizio abstenitu egin zen aurrekontuen bozketan. Baina iazko ituna salbuespena izan zen aurrekontuen edukian. 2021an EAJak eta PSek beren kabuz atera zituzten aurrera eta 2020an Elkarrekin Podemosen 9 abstentziorekin onartu zituzten gobernuko alderdiek. 2019an berriz, 2018ko aurrekontuak luzatu zituen Gasteizek urtebete lehenago PPrekin adostu eta gero. Aurtengo jokalekuan argi ikusten da akordio baterako zailtasunak garrantzitsuak direla. EAJak eta EH Bilduk ikuspuntu kontrajarriak dituzte Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuaz. Ez alferrik, Leire Pinedo koalizio abertzaleko legebiltzarkideak azaldu du Inigo Urkullu lehendakariaren gobernuak betiko eskemari jarraitu diola anbizio eta ausardiarik gabe etorkizuna prestatzeko inolako planteamendurik gabe. Pinedok esplikatu du Euskal Gizartea aro aldaketa batean murgilduta dagoela eta gobernuak aurrekontuak diseinatu dituela egungo egoera eragin duten politiketan norabide aldaketa bat behar dela kontuan hartu gabe. Baina aurrekontuen mamia murgiltzean ikusten da benetako errealitatea. Eta errealitatea da aurrekontu hauek ez direla handienak, ez direla sozialenak eta ausartak batira. Aurrekontuak handiak izan da ere, zuk esan bezala, gaur-gaurkoz gobernuak manejatzen dituenak, baino txikiagoak dira. Eta zuk esan duzu ez direla konparagarriak, aldaketak egon direlako urtean zehar. Egia da, inflazioak diruaren balioan duen eragina, bai edo bai, kontuan izan beharko dutugula urrengo urtera begira. Elma Sainz, Nafarroako Gobernuko Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak adierazi du laster 2023ko aurrekontuen eta horiekin batera doazen neurri fiskalen inguruko akordio orokor bat aurkeztu ahal izango duela. Egun oso garrantzitsuak direla argitu ostean Sainzek agerraldia egin zuen atzo Nafarroako gobernuaren bileraren ostean, hala ere, horre zuen EH Bildurekin izandako negoziazioen xetasunik eman nahi izan. Adierazi zuen gobernua diskrezioz negoziatzen ari dela eta akordio publiko eta gardenak lortzeko bidean dela. Era berean, mezu baikorra helarazi nahi izan zuen, esanez, buru belarri lantzen ari diren akordio global hori lortuko dela eta akordioa ixten denean luz eta zabal kontatuko dutela. Gurera bueltan, gerra eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai izango da Santelmo Museoan. Urtarrilaren 29 artean zabalik izango da eta bitartean hainbat jardunaldi antolatu dituzte. Horrez gain, astearte eta larunbatetan doako bisita gidatuak egingo dira. Josune Uribe Santelmoko teknikariak azaldu digu zer topatu daiteke. Ze ikusileik hemen ikustei lanak, batiz bada arte garaikidie. Gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dira planuek, marrazkisek eta hola. Eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Diputatuen Kongresuko osoko bilkura kirolaren lege berria onartu du 176 aldeko botorekin, kontrako 157rekin eta 18 abstentziorekin eta hala pilotako eta surfeko euskal selekzioek nazioartean lehiatuko ahalko dira modu ofizialean. Euskal Autonomia Erkidegoan sustraitze historiko eta sozialeko kirolak diren heinean. Mertxe Aizpurua EH Bilduko bozeramaileak aurreratu du ez diotela legeari baiezko botorik emango. Argudiatu duenez, pilotaren eta surfaren alorrean lortutakoa
pauso bat da, baina ez da komeni jendea engainatzea. Aldarrikatu du Euskal Herria nazioa dela eta hortaz bere selekzioa eduki behar duela bozketak EAJaren eta Junts per Kataluniaren arteko eztabaida eragin du. Pilar Calvo talde katalanaren bozeramailea jeltzaleei zuzendu zaie Kataluniako independentismoaren ametsari betoa jartzeko Espainiako ganberaren araudia erabili izana deitoratzeko. Juntsek selekzio nazionalaren parte hartzea orokortzeko zuzenketa egin du eta EAJak atzera bota. Ekonomia oztua hala, lan merkatua ere ozten ari den seinaleak iristen ari dira. Urria ez da ohikoan hilabete txarra izaten lan merkatuarentzat, baina aurten gora egin du langabeen kopuruak. Oso gutxi bada ere, zehazki 153.020 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Euskal Herriko enplegu bulegoetan. Iaz baino 152 gehiago. Aitor Esnaola berriz espetxeratu dute gradu aldaketa baliogabetuta. Maiatzean eskuratu zuen 3. gradua horretarako baldintzak betetzen zituelako, baina orain espetxera bueltan da. Bere espetxeratzea salatzeko legorretan manifestazio antolatu dute ostiral honetarako arratsaldeko 7 herriko plazan. Duela 2 aste Xabera Tristainekin gertatu zen eta esan genuen 12 bat preso zeudela egoera antzekoan eta kartzelara itzultzeko arriskuan eta aste honetan ikusia, bi pertso bai Mikel Argemiro eta bai Aitor Esnaola ere kartzelara itzuldu behar izan direla eta egiten dugun irakurketa da, esan izan dugun bezala, badago oraindik Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotuan oinarritzen den jarrera bat. Esan bezala, beste euskal preso bat 3. gradua bertan bera utzi dio Auzitegi Nazionalak fiskaltzak aurkeztutako helegiteari kasu eginez. Litekena da, bi hauek azken kasuak ez izatea, kontuan hartuta 7 helegite gehiago abiatu dituela fiskaltzak. Erakundeek kartzeleen tratamendu batzordeen irizpideari segituz, onartutako 3. graduen aurka. Inazio Oyarzabal sareko bozeramailearekin aztertu dugu egoera eguerdi honetan, entzun. Zein irakurketa egiten duzu gertatutakoaz? Atzo esan genuen bezala, duela 2 aste Xabera Tristainekin gertatu zen eta esan genuen 12 bat preso zeudela egoera antzekoan eta kartzelara itzultzeko arriskuan eta aste honetan ikusia, bi pertso bai Mikel Argemiro eta bai Aitor Esnaola ere kartzelara itzuldu behar izan direla eta egiten dugun irakurketa da, esan izan dugun bezala, badago oraindik Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotuan oinarritzen den jarrera bat eta etengabe azken denboretan ematen ari diren pausoak, ematen ari den norabide hori oztopatu nahi dutela eta zalantzarik gabe nahiago gaituztela iraganari begira eta azkenean konfrontazio horretan jarraitzea
denok desio degunez, elkarbizitza eta etorkizun hori eraikitzen baino. Izan ere, aipatu bezala Eusko Jaurlaritzak irizpide tekniko eta oinarri juridikoak oinarri hartuta eman zien preso hauei 3. gradua, baina auzitegi nagusiak helegite bati kasu eginez bertan behera utzi du, beraz zertan oinarritu daiteke Audientzia Nazionala hori ez, oinarri juridikoak egonda eta bete beharrak beteta ez, 3. gradu hori horretan egoteko, zertan oinarritzen da Auzitegi Nazionala? Bueno, egia da, legeak dioena jarraiki, preso hauek baldintza guztiak betetzen dituztela 3. graduan edo baldintzapeko askatasunan egoteko, eta oraintxe bertan errekurtso hori eta epai hori oinarritzen dena da legetik kanpo dauden eskaera gehiagotu batzuk egitean, ez? Hor sakontzen dute, eskaera berezitu horietan sakondu nahi dute, baina egia da, inungo legean ez dutela jartzen eskaera gehiagotu horiek eman behar dituztenik presoek gradu progresioan ibilbide hori behar bezala egin ahal izateko, ez? Eta hori da oinarri nagusia. Azkenean, esan deten bezala, etengabe gauza gehiago gehitu nahi dizkiete beraien eskaera horiei, eta zalantzarik gabe bide horretan oztopo izan nahi dute, jarrera garbi bat daukatelako bide horretan, eta guk garbi daukaguna da salbuespenezko neurri guztiak bertan bera geratu behar direla, presoei legeak dioen bidea egiten utzi behar zaiela, eta bide horretan ikusten den bezala aurrean egongo dira eta oztopoak jartzen etengabe egongo dira, oraindikan ere jokamolde hori daukaten bai Audientzia Nazionaleko fiskaliak, baina baita ere alor politiko zein hedabide ezberdinetan ere oraindikan badago jarrera bat mendekoan eta gorrotan oinarrituta, eta guk garbi daukagu horren aurrean lanean jarraitu behar dugula, bai kalean, bai instituzioetan, administrazio ezberdinetan, eta horren baitan adostasuna daukagunok elkarrekin agertu behar gehala, ez? Bide hortan, bai kale mobilizazioak zein Donostian eta gaur bertan legorretan onartu den deklarazio instituzionala garrantzitsua iruditzen zaigu, bertan garbi adierazten delako kezka nagusi bat eta horrelako gertaerak gaur egungo 2022. Urtean lekurik ez daukatela, ez? Aipatu duzun bezala 2022. Urte honetan aurrekariak egon badira, bi preso hau ez gain beste 3 presori ere kendu dieterako 3. gradua, kendu dio Auzitegi Nagusiak zuzen ere Auzitegi Nazionalak barkatu, eta dagoeneko gainera fiskaltzak mahai gainean ditu beste 7 helegite, beraz ere pentsatu daiteke ez direla azkenak ere izango. Egoera honen aurrean Eusko Jaurlaritzak dio Auzitegi Nazionalak duela azken hitza, zer deritzozu? Bai, egia da azkenean eskumenak Gasteizen egotea izugarrizko pausoa dela, baina beti esan izan dugu ere badagoela hor azken erabaki bat oraindik Madriletik eta Auzitegi Nazionaletik iritsi daitekena, eta bide hortan ikusten dena da bertako erabakiak ez direla lagungarri izango, eta guk uste duguna da bai espetxe zuzendariek zein eta Gasteizen eskumenak daukan administrazioak hartutako erabakiak direla bide honetik jun behar direnak, kasu egin behar direnak, informazioa daukatenak eta lege horren bidea jarraitzen dutenak, ez? Eta Auzitegi Nazionalena legetik kanpo dauden eskaeretan oinarritutako erabaki batzuk direla. Orduan, pauso positiboa da, baina badauka bere alde txarra, eta da badagoela momentu batzuetan da kasu hauetan adibidez azken hitza Madrilen edo Auzitegi Nazionalean egon daitekena, eta horri aurre egiten lanean jarraitu behar dugu, eta hori horrela ez izatea lortu behar dugu. Politika arloko berriekin jarraiki, 10 urte beteko ditu Ernai Gazte antolakundeak ikasturte honetan. Urteurrena ospatzeko orain dugu aukera dinamika abiatu du, eta hor gazteen bizitzen berehalako duintzea exigituko dute. Besteak beste agerraldia egin dute gaur Ernaiko kideek Gasteizen dinamikaren berri emateko, eta ez hori bakarrik, udaberriko ekimena iragarri dute ere. Gazte topagunea Elorrion egingo du Ernaik apirilaren 6-tik 9-ra. Urrengo hilabetetan, kaleak hartzera, borrokatzera eta bestelako mundu bat posible delaren alde antolatzera dei egiten diogu Euskal Gazteriari. Mundu honetan bizi gaitezkelako, baina ez orain arte bizi izan dugun bezala.
bizitza duinen alde, borrokatzea eta bizi eredu askatzaileak lortu behar ditugu. Ez du biharko utziko, orain dugu aukera dena aldatzeko. Lan arloaz, asteazken arratsalde honetan langile bat hilda Mercedes-Benz enpresak Gasteizen duen lantegian, Labek jakinarazi duenez. 50 urte zituen eta sindikatuaren arabera istripu ez traumatiko bat izan da heriotzaren arrazoia. Labek salatu duenez, halako gertakariak ez dira kasualitatea, behar ginen lan baldintza prekarioen emaitza direla nabarmendu du horrez gain. Sindikatuaren zenbaketaren arabera, Euskal Herrian aurten hildako 75 langilea da. Azken aurreko heriotza larun batean gertatu zen Andoaingo Antes Fibres enpresan. Lan gatazketan berriz, Ibermatikako langileen ordezkariek 10 bilera baino gehiago egin dituzte zuzendaritzarekin lan hitzarmena adostu nahian, baina ez dute akordiorik lortu, hori dela eta beste 3 greba egun deitu dituzte eta gaurkoa izan dute lehen lan uzte eguna. Jara de Urreta izan da Bilboko protestan. Ibermatikako, Donostiako, Zamudioko eta Gasteizko langileek greba egin dute ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deitutan. Behar ginen gehiengoak lanuzterekin bat egin du gainera sindikatuen arabera. Langile gehienak greban daude. Urtarrilean hasi zuten Ibermatikako hitzarmen kolektiboa negoziatzen. Orain arte baina zuzendaritzak ez dituela baldintza duinak mai gainean jarri salatu dute. Egoera zein da, negoziazio kolektiboan gaude, hitzarmena negoziatzen ari da, eta urtarriletik hasita, azaroan gaude, eta orain arte enpresak ez du baldintza duinik mai gainean ipini. Urrian greba ditu zuten ere, baina bertan bera utzi zuten enpresak negoziatzeko borondatea erakutsi zuelako. Itzutzak izan ziren ala ere. Urrian greba egun bat deitu genuen, baina enpresak negoziaziorako konpromisoa hartu zuen eta 3 bilera egin genituen, eta horregaitik deskonbokatu egin zen greba. Baina 3 bilera ostean, baldintzak berdinak dira enpresak mai gainean ipintzen dituena. Egoera horrela 3 greba egunetara deitu dute ELAK, Comisiones Obrerasek eta UGTek. Soldaten igoeran KPItik, azpitik ipintzen du, eta beste baldintza batzuetan ere, ez da heltzen gure baldintzetara. Beraz, erabaki dugu 3 egun hauek greba egitea. Bizkaiko metalgintzako mahaia osatzen duten sindikatuek eta patronalak beste aukera bat emango diete beren buruei lan hitzarmenaren korapiloa askatzeko. 3 eguneko greba deialdiaren ondoren asteartean bilduko dira. Berriz ere bilera hori mugarri bat izan daiteke negoziazioan, atzo arte ez baitzegoen hitzarturik hurrengo bilera noiz izango zen eta Bilbon eginiko manifestazioaren ondoren lotu zuten mugarria eta bide batez soka gehiago tenkatu dadin eragozteko aukera ertzaintzak atzo izandako jarrerak tentsioa areagotu baitu. Sindikatuak berriz mobilizazioak gogortzeko prest agertu dira. Tentsioa tinkotzen doa Bizkaiko metalgintzan. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen. Momentuz baina ez dute akordiorik lortu bi aldeek. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzera pausorik. Hori, momentu honetan, da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Plantatutako edukiak oso urrun geratu dira, guk nahi dugunetik, ez? Azaroren 8an negoziazio mailaren 15. bilera izango dute FEDEN patronalak eta LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021ko abenduan iraungi zen 2019ko urte bukaeran sinatutako lan ituna. Aurreko hitzarmenaren negoziazioak ere luze jo zuen eta tentsio handia egon zen gainera. Orain soka estutu ala azka dezake datorren asteko bilerak. Sindikatuek dagoeneko 6 greba egunetara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak eta iragarri dute halaber mobilizazioak gogortzeko prest daudela. FEBEMI argi eta garbi utzi borrokan jarraituko degula hitzarmen berri bat lortu arte. Baina bai izaten dut argi eta garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik.
egun desente gehiago. Udazkenean 3 greba deialdi egin dituzte sindikatuek eta 85%ko jarraipena izan du lanuzteak. Bizkaiko Metaliko jendeak beste erakustaldi bat eman duela, indar erakustaldia. Jarraipen zabala izan dugu 85%ko inguruko jarraipen bat. Batzuk, bai patronalak, instituzioek eta komunikabide batzuek izkutatu nahi izan dute errealitate hau. Hala ere, udaberrikoetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek batetik eta ELAK bestetik protestak egiteaz gain, plataformak eta ELAK proposamen ezberdinak ere aurkeztu dizkiete FBMI. Joan den astean, patronalak 22ko abenduko 6,5ko KPIa igotzeko prest agertu zen, eta 5,5ko igora eskaini zuen hurrengo 3 urteetarako. Alabaina sindikatuen arabera horrek ez du bermatzen sektoreko eros ahalmena. Eta nahi dutena da lan baldintzak eta bizi baldintzak duinak. FBMek ez dituenak eman nahi sektore osoari, naiz eta beraien hitzetan ere etekinak euki enpresak. Orduan guk eskatzen duguna da sortzen diren etekin horiek modu justuan banatu behar direla. Jarrerak hurbildu ezean sindikatuak mobilizazio gehiago egiteko prest daude. 6. greba egunean gainera ertzaintzak areagotu zuen tentzioa. Indarkeria handiz oldartu zitzaien piketei. Hori derata ertzainek hainbat grebalari zauritu zituzten eta horietako 2 ospitalean hartatu behar izan zituzten. Langile bat atzilotu zuten halaber. Aurreko egunetan ere tentsio momentuak egon direla, baina gaurkoan jarrera bereziki bortitza izan du, jipoituak egon dira, atxilotuak egon dira. Eusko Jaurlaritzak bidaltzen du ertzaintza, langileak, grebalariak atxilotzera, jipoitzera eta kriminalizatzera. Ordea, Aintzane Mendia, Tubacexeko langilea datorren astelenean epaituko dute kaleratze kolektiboaren bueltan piztu zen gatazkaren ondorioz. Mendiari 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi diote 2021ko ekainean Tubacexeko greba mugagabearen testuinguruan elkarretaratze batean identifikatua izan eta gero. Agintaritzaren kontrako atentatua eta ertzain bati bularrean ukabilkada bat ematea egozten diote. Tubacexeko langileak 2021ko ekainean epaitegiaren aurrean bildu ziren, aurreko elkarretaratzean bezala. Akusatuak sarreran eta irteeran zalotzea eta ondoren etxera edo piketera joatea zen euren asmoa. Hala ere, ertzaintzaren brigada mugikorrak zabaldu zuen dispositiboa eta bultzaka hasi ziren. Aintzane Mendiak dioenez 3. lerroan zegoen eta bapatean lehen lerroan ikusi zuen bere burua. Mendiak azaltzen duenez ondoren hormaren kontra atxilotuta egotea eta gorputza kolpez beterik izatea gogoratzen du. Langileen eskubideak eta gure eskubideak defendatzea ez da inoiz delitu izango. Hori dela eta argi eta garbi diogu salakete, isunek eta errepresioak ez dituztela geldituko lan eta bizi baldintza duinen alde borrokatzea erabakitzen duten langileak. Orain azaroaren 7an epaiketa izango du eta 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi diote. Agintaritzaren kontrako atentatua leporatu diote eta ertzain bati ukabilkada ematea bularrean egozten diote. Eta gaurkoan Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua elkarrizketatu dugu 11 telebistan. Aurrekontuei buruz mintzatu da eta hainbat hobekuntza eta berritasun azaldu ditu entzun. Gurea bezalako sail batean ez dira aurrekontuak barritzen goitik eta bera urte batetik bestera. Hemen besteak beste soldatak irunsten dituzte 4 eurotik 3, eta hori urte guztietan berdina da, ezta? Baina berrikuntzak egin beharra badago, batez ere baliabide teknologikoetan, baliabide telematikoetan, eta gero jasangarritasunaren ikuspuntutik baita ere lanak obrak egin behar dira ertzainetxe batzuetan,
eta flota, baita ere ibilgailuen flota berritu beharra dago, kotxe hibridoekin eta entxufagarriak diren ibilgailuekin. Hor, erronka garrantzitsuak ditugu, ezta? Eta gero, aurtengo nobedadea izan da, lehenengo aldiz, ikusita batez ere baso zuten esperientzia zen nolako izan den udan zehar eta uda ostean zehar, helikoptero bat alokatzeko lehenengo aldiz, diru kopuru bat jartzen dugula aurrekontuetan, datorren urtean, aurtengoa izango balitz, baliabide propioak izan ditzagun, basozutei garrantzi gehiagorekin edo indar gehiagorekin erantzun ahal izateko. Hau, logikoa denez, Jaurlaritzak ez du bakarrik egiten, foru aldundekin batera baino, foru aldundien eskumenekoa baita, bai basoen kudeaketari buruzko eskumena, eta baita ere zuhiltzaileen inguruko eskumena. Datorren urtetik aurrera, ertzaintzako agenteek soinean kamarak eramateko erabakiak gardentasuna ekarriko duela dio Erkorekak. Nabarmendu du protokoloak zehaztuko duela kamara hori noiz eta nola erabili behar den, eta adierazi du erabilgarri izango direla 2023 urtearen amaieran. Gardentasuna. Ertzaintzak kalean ibili behar duenean, eta batez ere indarra erabili beharra daukanean edozein momentutan, manifestazio bat hauelako edo hainbat baldintzetan, sarri gertatzen dira eztabaidak, batek salaketa bat jartzen duelako esanez ertzain konkretu edo besteak, desproporzioz jokatu izan zuela. Eta hor iritzi kontrajarriak daude, ikuspuntu ezberdinak daude, batzek gauza bat esaten du besteak kontrakoa, gero auziperatu egiten da hori eta auzitegiaren aurrean ere bakoitzak bere tesia mantentzen du, gero irudiak ere izatekotan daudenean irudi partzialak izaten dira, batzutan manipulatua baita ere, orduan modurik argiena, horretan zalantzarik ez izateko, eta modurik gardenena, informazio zehatza, fidagarria eta epailearentzat baliagarri izan daitekena eukiteko da, ertzainak berak, itzan bakotxak, horrelako egoeren aurrean indarra erabili beharra daukanean, kamera piztu, eta zer egiten duen eta zer egiten ez duen, argi eta garbi geldituko da horre islatuta, eta danon onerako, ertzainaren beraren bermerako, eta batez ere, epaileak horren inguruan prozesuren bat edo ezagutu beharra badauka, datuk eta frogoak eta hor mai gainean izango dituelako, gardentasun osoz eta argitasun guztiz lortutakoak. Horretarako protokolo bat egongo da. Bueno, ez gara lehenengo polizia hori martxan jartzen dugunak, badira hemen ez asko oraindik ere horrelako tresnak eta dauzkatenak, ezta? Orduan horren inguruan badaude protokolo landuak. Une oro ez luke zentzurik izango, eztabaidagarriak ez diren egoera askoren aurrean grabatzen egoteak zentzurik ez daukalako, ezta? Baina bai, momentu delikatuak sortzen direnean, protokoloak berak zehaztuko luke, indarra erabili behar duzunean, ala norbaitekin enfrentamentu bat daukasunean, ala norbait zure kontra datorrenean, edo horrelako baldintzak suposamenduak jarriko lirateke, eta horrelako kasuetan aktibatu, beti ere abizatuz, hori ere protokoloak esango du, zurekin dagoenari aldez aurretik abizatu zu, martxan jarriko dut kamera hemen daukadana, eta hortik aurrera mundu guztiataki han zer gertatzen ari den, eta gertatzen ari den guztia grabatzen ari dela ertzainak daukan soinean daraman kamera horrekin, ezta? Horrekin denok irabazten dute, gardentasunak, argitasunak irabazten du, ertzainak bermea irabazten du, eta justiziak ere nik uste dut aurrera pauso nabarmena ematen du, frogen ikuspuntutik, ezta? Eskumenen transferentzien egutegiari dagokionez, salatu du hori egiteko oztopo nagusia ez dela juridikoa, borondate politikoa baizik entzun. Betiko moduan dago, zan edote, Madrien atzakiak jartzen gauzak atzeratzeko eta oztopoa jartzeko transferentziak egin ez daitezen, eta hemendik bultzaka Eusko Jaurlaritzak bereziki, baina Legebiltzarraren babesarekin ezarri askotan bultzaka egiten horrek prozesu horiek arindu daitezen. Ezarri askotan esaten da arazoa juridikoa dela, zailtasun juridikoak dituela transferentzia prozesu horrek. Ez dut esango nik zailtasun juridikorik ez daukatenik, horlako kasu batzuk eta
transferentzia guztiak ez dira horretan berdinak, ez da, batzuk beste atzu baino zailagoak dira, ez da. Baina hemen oztopo nagusia ez da izaten juridikoa, oztopo nagusia izaten da borondate politikoa. Eta hori dagoenean oztopo juridikoak, ala zailtasun juridikoak gainditu egiten dira bateria arazoreik gabe, ez da. Eta hori behar da, borondate politikoa eta bultzada politikoa ematea benetan transferentzia prozesuari eta borondate hori badago eta bultzada ematen baldin bazaio argi dago arazo juridikoak gainditu daitezkeela batera arazorik gabe, orain arte egin izan diren moduan. Hezkuntza arloan Eusko Jaurlaritzak ikasleak onartzeari eta eskolatzeari buruzko dekretua aurkeztu du. Ikastetxe guztietan aniztasuna eta zaurgarritasuna modu orekatuan banatzea du xede. Ume goiztiar batzuek aukera izango dute adinez dagokien maila baino bat beragokoan matrikulatzeko. Diru publikoa jasotzen duten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikastetxe guztiek leku kopuru jakin bat gorde beharko dute ikasle zaurgarri hauek eskolatzeko. Neurri aurrengo matrikulazio epean jarriko da indarrean aur hezkuntzako bigarren mailan, hau da. Ez die eragingo gaur egun eskolatuta dauden ikasleei. Gaur azaldu dituzten neurri berrien nondik norakoak. Jokin Bildarratz, hezkuntza sailburua. Guretzako oso garrantzitsua da dekretu berri hau, ezinbesteko tresna dugu gure ikastetxeek etorkizunean ikasle zaurgarriak modu orekatuago batean eskolatu ditzaten. Gure hezkuntza sistemak aukera berdintasunean, kohesioan, elkarlanean sakondu egin behar du gure gizartearen mesedetan. Gaur erakutsiko dizuegu dekretu hau helburu horrekin jaio da eta bat egin du etorkizunari begira onartu nahi dugun hezkuntza legearekin eta baita legebiltzarrean onartutako hezkuntza akordioarekin eta bere baitan jasoktako 53 neurri zehatzekin. Eta azaroaren 18an Gasteizko Ignacio Aldekoa Kultur Etxean izango da Euskal Herriko Mugimenduko emakumeen bigarren asanblada. Prekarietaterik ez, soldatetan ez da pentsioetan lelopean. Pentsiodunen mugimenduko emakumeen bozeramaileek, Ana Mezok eta Ana Arzuak, ostegunean Gasteizen egindako agerraldian azaldu dutenez, prekarietatearen gaiari heldu diote, kezkagarritzat dutelako langileak pentsiodunekin aurrez aurre jarri nahi izatea, bietan dagoelako prekarietate egoera. Hizkuntzaren bueltan, lekuko aldaketa egin du Korrikak eta koordinatzaile berria izango du. Ane Elordi hala erabaki zuen AEKak azken batzar nagusian atzo jakinarazi zuenez. Hasier Amondo ordezkatuko du Elordik, baina etxe horretan jarraituko du Amondok beste eginkizun batzuetan AEKak berak jakinarazi duenez. Nik hartu dut erreleboa, eta erronka itzela ikusi gendun 22. Korrikak zelango dimentsio hartu dauen, kaleak zelan betez izan jendez, eta ekimen erraldoia, ez da beste hitzik, orduen hori kudeatzea erronka handia izango da, eskerrak lantalde oso potentea dauen atzetik, eta ni neu bakarrik ez nintzen izango gai holangorik egiteko, orduen ni izango naz irudia edo irudietako bat, eta atzetik dagoen taldeagaz batera egingo dugu lana.
Getxoko epaitegian deklaratu behar izan dute Algortako mugimendu feministako bikidek. Desobedientzia delitua egozten diete ertzaintzaren lana oztopatzeagatik. Abuztuan Algortako portu zaharreko jaietan neska batek salatu zuen norbaitek ziztatu egin zuela eta mugimendu feministako bikideak laguntzera joan ziren. Ertzaintzak orduan bikideak identifikatu eta salaketa jarri zien. Uste dugu ertzaintzak mantendu duela prozesu judizial hau eta erabaki duela aurrera jarraitzea gezurrez betetako atestatu eta kontaketa baten pean. Eta aldiz guk berresten dugu egun hartan, mugimendu feministako bikide horiek izan zirela hain zuzen ere ertzaintzarekin prozesu guztia kudeatu eta koordinatu zutenak eta erasoa jasan zuen pertsona ondo baino beto hartatu zutenak. Izan ere mugimendu feministak urte asko daramatza jaiguneetan bereziki erasoak salatzeko erraztasunak jartzen eta espazio feministak izan daitezen bermatzen eta lan horren fruitu da gaur egun behintzat bereziki txosnaguneak badirela erasoak salatzeko eta babesa jasotzeko espazio seguro bat. Kultura arlora salto, gerra eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai dago San Telmo Museoan urtarrilaren 29 bitartean ikusi. 20. mendeko milaka eta milaka errepresaliatu pairatu behar izan zuten errealitate gordinaren inguruan gehiago jakin nahi baduzue, gerturatu San Telmo Museora, bertan Indesirables erakusketa ikusi ahal izango duzue diziplina anitzeko 16 artisten obrekin. Indesirables berez da hitz bat, goberno frantsesak erabilizuna 1918, gero nazi garaian ebai, hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Komisaria da erakusketa honen Pidasolas, eta beak esateu, Indesirables hitz hori gaur egunin edala oso erabilgarria ez. Ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizbat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusike daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa lau esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin hastea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestin atzetik dijuen epe batzutan inde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hau indala mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo artie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko reproduzio batzukin, liburu batetik ekarri ditxeunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur honin gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, beak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltze ben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe. Baizik eta horrekin kontrol badezela eta horrekin sortzei gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezaune dana Desastres de la Guerra o bilduma San Telmoko indala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden kurseko esparruen eontzin presuek eindeko hainbat eta hainbat marrazki oso gorradinak eta 80 bat ekarri diteunak oso bilduma onkigarrixe da eta oso berezi zedie. Hain justu Gurseko esparrutik pasatako 11.000 pertsona baino gehiagoren izenekin osatutako memoriala dago ikusgai klaustroan.
Gurs izen zen, konzentrazio kanpo bat, hasieran zen, hemengo refugiauek, republikarrak, horra zizien konzentratzen, berez kanpo nahiko ireki bat bezala zen, baina gero juntzan ja, izten txarrantzatzen oso baldintza gogorra zien egunero hor bizitzeko. 1989 hontzan hau funtzionamentuen, eta 60.000 pertsona pasa egon zien horrez, batzuk hilintzien, beste batzuk ieseintzeben, eta gero hauetatik asko beste konzentrazio esparru batzuten bukau zeben, eta batzuk Auschwitzen bukau zeben, Auschwitz on Mauthasenen baita. Eta bueno, hemen daukeu Josu Txuekak eintzun jasozun bere momentuen liburu baten zerrenda bat, euskaldunekin, eta hori, eta hemen jarri diteu 11.000 izen, eta bueno, 6.000 die euskaldunek. Erakusketan bildutako obren artean azpimarratzeko bestalde The Door of No Return lana. The Door of No Return, dela histori bat o rekreazio bat nun 15. mendetila esklaboak ekartzen hasi ziren europearrak Afrikatik, esklaboak ganatik enertetze zeben, ateatzen zituen, sartzen zituen etxetxu hortan ikuste zeben, azkeneko aldiz etxesu hori, ate hori da ez, azkeneko irudi hori. Hori da, Langland Sambel, bikote ingles bada, artistak, eta hauek hori daukebe Ganako museo bateko inde. Baina berriro behakin kontaktun jarri geha, eta berriz ekoiztu da obra hori, eta bueno, orduan batzuk di ekoizpen berezi batzuk inditeunak, hemen berriro erakusteko Santelmon. Bilduma hori ez gain ordea, euskal artisten obrak ere jasotzen ditu Indesirables erakusketak. Hemen atzi daukeu Ester Ferrerren obra bat, gure bildumako dena, eta bueno, destakatzea bere materiala dalako txarrantxa, eta orduen dago kontestualiza dute, material hori da pixka batez erakusketa guzti hontan azaltzean konzentrazio esparru horien material ezagin nola esan, ezaugarrik printzipalena. Gero beste euskal artista bat daukeu, Iñaki Grazenea ondarra bitarra, beak lan asko etxeu instalazio eta instalazio hautan pixka bat kartzeletako eta modulutako itxiturak eta olako espazioekin jokatzeu. Erakusketa zabalik dagoen bitartean hainbat jarduera antolatu dituzte, baita astearteetan eta larun batetan publiko orokorrarentzat programatutako bisita gidatuak eta eskola bizitak ere. Bisita horiek doakoak izango dira, baina aintzat hartu sarrera eskuratu beharra dagoela, Santelmo Museoaren webgunean. Indesirables erakusketa urtarrilaren 29 arte izango da zabalik. Gaur goizean aurkeztu dute Nafarroako ikastolen elkarteko egoitzan 2023ko Nafarroa oinez. Etxarri Aranazko Andra Mari ikastolak antolatuko du Otsein lelopean. Otsein hitzak sakanako hizkeran bi esan nahi dituela azaldu du ikastolako ordezkariak, batetik zarata egin edo burrunba egin eta bestetik deitu edo aldarrikatu. Leopoldo Zugaza kultur sustatzailea hilda Gerediaga elkartea sortu zuen eta berak bultzatu eta zuzendu zuen Durangoko azoka lehen urteetan. Beste hainbat kultur erakunderen sortzaileen artean ere izan zen. 80 urterekin zendu da.
Sí, he hecho muchas cosas, sí. O más bien he trabajado en muchos campos. He practicado pues muchos oficios. Unos por obligación, por razones de carácter de atención a la familia, a trabajos de empresas, de familiares y demás, y otras de propia afición, ¿no? Con relación a la edición de libros, pues andaba en el mundo del euskera, porque aún no siendo euskaldun, pues me ha preocupado siempre el asunto del idioma en el País Vasco y he procurado aportar todo lo que yo podía. Musika zuzenean saio berri bat emitituko du gaur 11 telebistak, ostegunero legez gaueko 10:00. Gaurkoan Berde Prato ez izenez ezaguna den Ana Arzuaga musikari tolosar gaztea izango da protagonista. Koldo Mendi aurkezlearekin luze eta zabal hitz egiteko aukera izan du, haren ibilbideaz eta aurretik dituen erronkez besteak beste bertsioez osatutako 4 kantuko disko txikia aurkeztu du, ikusi. Gaurko protagonista izango da Berde Prato. Nor da, bera? Horixe da, Tolosako musikari gazte bat da bera, Ana Arzuaga izena du, eta Berde Prato bezala taularatzen da duela 3 urtetik ona. Eta zen nolako ibilbidea du musika alorrean? Bueno, gazte hasi zen Bilbo aldean ikasketa burutzen ari zituen horretan, Serpiente taldean aritu zen, Mazmorra taldean aritu zen, lehenengo taldean post-punk giroak jorratzen zituen, eta bigarrenan antzeko giroak, baino giro elektronikoetara bideratua, ez? Hori dira beraren sustraiak, eta hortik aurrera gerora abiatu zuen bere bakarkako bidea, esan bezala, Berde Pratoren izenpean. Zein izango zenuke dela bere izgarria? Berde Pratoren bere izgarria? Bueno, bere izgarri nagusia ahotsean kokatzen dugu, ez? Beak musika sortzen du teklatu batekin, sintetizadore batekin eta loopen bidez, baina esan daiteke ahotsean dagoela Berde Pratoren indargune nagusia, ez? Oso musika minimala dela esan dezakegu, ez du askorik, ez dago oso produzituta, ez dago kapa askorik ez dago, gaur egun teknologi berriek ematen duten abantaio horiek, ez kapa bat sartu, beste bat sartu, eta kasu honetan esan daiteke musikalki oso disko leuna dela, ez dago elementu askorik, eta beraz horrek ematen dio ahotsari indarra sartzeko tarte importante hori, ez? Bere ibilbidea errepasatzeko aukera izan duzu, bidean 2 disko ditu dagoeneko, eta beste disko bat prestatzen ari dela ere kontatu duzu. Bai, pasaren urtean argitaratu zuen Kondaira Ederura izeneko lana, 7 kantu osatua zetorren, ia ordubeteko musika biltzen zuen bertan, eta disko horretan egiten zuen nola disko kontzeptual bezala historia bat kontatu pertsona ezberdinen eskutik, ez? Hala nola amaren kanta dago, alabaren kanta, lagunaren kanta, anaiaren kanta, eta kantu guzti horiekin osatu zuen Kondaira Ederura diskoa. Aurten argitaratu da Jaikiera izeneko diskoa, vinilo txiki bat da, Egoa disketxeak argitaratua eta 2 kantu biltzen dituena, eta bertan bere garapena ere ikusten da, ez? Territorio berrietan sakontzen du, beti ere aurretik abiatutako musika bidean. Eta aipatu zigunez, laster ikusiko du argia, behintzat digitalki,
lau kantuz osaturiko bilduma txiki bat, non Euskal Herriko musika taldeen bertsioak egiten ditu. Eta Euskal Herriko mugak ere dagoeneko zeharkatu ditu Berte Pratoren musikak, ezta? Bai, askotan, irudipena daukagu euskaraz egindako musika Euskal Herrian geratzen dela, baina kasu honetan ere, agian esan dezakegu Berde Pratori arreta gehiago jarri diotela Euskal Herritikat, Euskal Herrian baino, ez? Euskal Herrian baditu esan bezala zaletuak eta kontzertu esente eskaintzen ditu, baino era berean ere, Estatu Espainoleko hainbat herrietan eta hirietan ibili da, eta Sonar edo Primavera Sound bezalako jaialdi importanteetan ere parte hartu du, beraz bada zerbait. Kiroletara salto. Diputatuen Kongresuko osoko bilkurak kirolaren lege berria onartu du. 176 aldeko botorekin, kontrako 157rekin eta 18 abstentziorekin. Eta hala, pilotako eta surfeko euskal selekzioek nazioartean lehiatu ahalko dira modu ofizialean Euskal Autonomia erkidegoan sustraitze. Historiko eta sozialeko kirolak diren heinean, Mertxe Aizpurua EH Bilduko bozeramaileak esan du ez diotela legeari baiezko botorik eman. Argudiatu duenez, pilotaren eta surfaren alorrean lortutakoa pauso bat da, baina ez da komeni jendea engainatzea. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Esta ley, que la sociedad vasca esperaba que eliminara los cerrojos para poder disfrutar del juego de las elecciones, se sigue manteniendo en esta ley, con la excepción que se abre a estas modalidades de arraigo social e histórico. Por todo esto, no podemos dar nuestro voto favorable a esta ley, que impone la obligatoriedad de jugar con la selección española, la de asistir a las convocatorias de las selecciones deportivas españolas, bajo la amenaza explícita de considerar infracción muy grave la falta de asistencia, lo que acarrea sanciones, entre ellas la pérdida de la licencia deportiva. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Sara Zurzaren uste-ustelak kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Astelehenerat. Uste-ustela zertarako nireak edo zureak berdin dio. Zeru beltzena islatuko dituzu geak betirako. Bide xumeak beti erakutsiko